Zorionak ama izango zara proiektua 2004an abiatu zen euskara familia bidez transmititzean oinarrituta. Debagoieneko mankomunitateko euskara teknikariek proposatu eta bultzatu zuten proiektua. Euskararen normalizazioan garrantzia handia dauka familia bidezko transmisioak, familia delako gune natural bat hizkuntza transmititzeko. Familia bidezko transmisioan lehen ere urrats batzuk emana genituen. Lehenengo Zorionak izeneko materiala kaleratu genuen, haur jaio berrien gurasoei zuzendutakoa. Gero ondoren 4 eta 8 urte bitarteko haur eta gurasoentzako materiala prestatu genuen, eta orain azkenik Zorionak ama izango zara materiala guraso izango direnentzako. Horien artean, etorri zen hauze proiektu hau, Zorionak ama izango zara. Debagoieneko mankomunitateko 2 teknikari ari ziren honetan, buru belarri, eta EBPN-eren 14 esparru ditu, eta esparru guztia garrantzitsua baldin badira estrategikoenetako bada, hain zuzen ere, familiaren transmisioa ziurtatzea. Ezinbestekoa da, umeek jasotzia etxean bertan hizkuntza, gerora erabilera eta osoagoa eta erosoagoa izateko. Eta orduen postu nintzen asko, familia transmisioaren gaineko proiektu bat izatea. Liburu eta DVD batek osatzen dute material didaktikoa. Liburuak 5 gai jasotzen ditu. Haurdunaldiko zainketa, erditze osteko zainketa, edoskitzea, masajea eta haurren zainketa. Material honen helburu nagusia da haurdunen eta emaginen eskura euskaraz landutako materiala jartzea. Material honek liburuxka eta DVD ditu. Liburuzkan 5 gai lantzen dira eta informazio gehigarria. Gai hauek adituek aukeratutakoak eta landutakoak dira, hori guretzat oso garrantzitsua izan da. Eta gero DVD-an liburuzkan agertzen diren gai praktikoen azalpenak jaso ditugu. Mankomunitateko euskara teknikariek Eusko Jaurlaritzako euskararen normalizaziorako teknikarien laguntza izan dute proiektua garatzeko. Hau etorrin zen, nahiko bideratuta gainera, ez hemen dagoen bezain polita, hori gerora etorri zen, ilustrazioarena, baina nahiko bideratuta gauzak oso argi, partaidetza eta emaginen aldetik bertako emagina, erizaina, masajista, hainbat elkarte eta jenderen aldetik erabateko partaidetza lortuta. Eta orduan, nire ekarpena izan zen hori hartu eta hobekuntzarako ekarpen batzuk egin eta besterik gabe, baina eta gero egia esan da ezustekoa izan da emaitza. Oso polita izan da eta espero dut lagungarria izatea denentzako. Liburuaren eta ikusentzunezkoaren diseinua Arteman Komunikazioa enpresak egin du. Itzulpen eta zuzenketa lanetan Carmen Uribarren eta Iñaki Mendiguren aritu bira. Eta Lorena Martinez ilustratzaileak jantzi du edukia ilustrazioekin. Dauzen gaiak eta nik uste dut emaginek behar duten materiala bildu egiten dela hemen. Eta lehendabiziko aldiz nik uste dut badagoela bilduta emaginentzako beharrezkoa eta baliagarria da materiala. Horrelako ama gaiei eta guraso gaiei zuzendutako modulu horietan erabili ahal izateko. Material hau sortzen hasi ginenean garbi geneukan baldintza batzu bete behar zituela, alde batetik irakurtzeko erreza izan behar zuela, irakurtzeko gogoa piztu egin behar zuela, eta horretarako garbi geneukan diseinuarekin jokatu behar genuela, koloreekin, arintasunarekin. Gero bestalde baita ere garbi geneukan erreztasunak eskaini behar genituela irakurtzeko, errezte irakurtzeko liburu hori, eta horretarako atera ditugu hiztegia eta esaldi aipamenak. Eta gero azkenik praktiko izan behar zuela, eta horretarako ezinbesteko izan da emaginen eta badituen laguntza. Azken produktu ordea, etzen posible izango Ibarreko emagin eta adituei esker izan ez balitz. Mankomunitatea eta euskarako teknikariekin bilera batzuk egin ostien, martxan jarri ahal izan genuen oso gai interesantea eta profesionala bezala iduritzen zitzaigun lagundu egin behar genuela. Beharrezkoa zen egitea olakoa eta jarraitzea honekin, baina hasteko eta iduritzen zait orokorrean lan handia dagoela hemen egina. Gertuko produktua da. Gertuko pertsonek eginikoa, Ibarreko protagonistekin, eta horrek balioa eransten die Zorionak ama izango zara liburu eta ikusentzunezkoari. Atzondion gizonakin esaten zenbat, neska ingurukoak, atzabaltakoak, hori ikusiko dago bideoa eta,
pentsatzen dut ilusio itxen dauela, bertako jentia, hori, ez dakitzu, sentitzia pertsonia hurbil, ez dakitzu? Beti daude galderak, no? Galdetzeko, txar hori da adibidez dela matrona arrasatekua, eta hor aldozula ikusi eta tranquile geratu, eta gainera euskeraz izaten bada, ez hauen orduan, uste dut ja, adelanto bat ara. Luzi Tena, Mari Carmen Etxeandia, Miren Gartzia, Leire Barona, Alfredo Meabe, Paule Meabe, Lore Martínez, Aitor Artolazabal eta Oxel Artolazabal. Haiei guztiei esker izan da posible proiektua. Eta haientzat guztientzat sortu beharra zegoen horrelako materiala. Egin nuen eta, oso polita. Eta oin dauko, errekuerdo bat umiena. Aurdun nengoenean, ezta? Hasieratik pentsau jaten oso ideia ona. Eta euskera segotia be bai, igual garrantzitsuena bera. Ze askotan emuten usten sensazioa, emuten usten informazioa ero liburu horrek ziela apur bat antiku hau, ero apur bat oso orokorrak, apur bat gelditzen zen apur bat kanpotik etorri txaku ero, pentsau jat oso ondo. Joaten zarela hain ezer jakin barik, eta derrepente hain goxo hartzia olako informazioa, pentsetan do jentia eskartuko dauela asko. 1500 ale argitaratuko ditu Debagoieneko mankomunitateak datozen hilabeteotan. Banaketa zuzena izango da, emaginek haurdunei. Lehenengo Debagoienean eta aurrerantzean Euskal Herriko beste zenbait eskualdetan.